Egunon, gaur aurkeztuko dizuet Soundtrap. Tresna honekin grabatuko ditugu podcastak edo musika proiektuak modu kolaboratiboan. Online lan egiten du eta ez dugu ezer deskargatu behar. Lehenengo pausua izango da soundtrap.com web orrialdean sartzea, logeatuko gara, kontu personalarekin, gure kasuan Googleko kontuarekin, eta sartuko da gure proiektuetan. Hauek dira gu sortutako proiektuak. Sortzeko proiektu berri bat, sartuko gara estudioan, aukeratuko dugu gure kasuan podcast, eta idatziko dugu izena. Gure kasuan podcast, 6. debat, 4. taldea. Eta partekatuko dugu hemendik edo hemendik, berdina nondik. Sakatuko dugu hemen, idatziko dugu parte-hartzaileen emaila eta gonbidatuko diogu. Hau da, gonbidatuaren emaila. Sakatuko dugu jasotako mezuan eta bakarrik sakatuko dugu join the project. Itzuli gara gure proiektuetara eta ikusten dugu azken proiektu honetan 2 pertsona daudela, gu titularrak eta gonbidatua. Hau izan da guztia, hurrengo tutorialean ikusiko dugu nola grabatu podcast bat. Gero arte.